Zuk, Joine, etxekoei laguntzen diezu baratzeko lanetan. Gaur ez direla etxean eta baratzea zaintzeko ardura eman dizute. Une honetan, zaintza lanetan ari zarela, einaut etorri da poltsa batekin tomate eta piperrak hartzeko asmotan. Zuk, Joine, etxekoei laguntzen diezu baratzeko lanetan. Gaur ez direla etxean eta baratzea zaintzeko ardura eman dizute. Une honetan, zaintza lanetan ari zarela, einaut etorri da poltsa batekin tomate eta piperrak hartzeko asmotan. Bina bertso zortziko handian, Joine hasita. Hik batzek ihok, egun ez dutzak bate hartuko, batze unetak hielkitzia, ehiz ez aija helduko. Ahma egilan hartu noleen, nik hait hamitstia hie piperekin nik ene ustez, hie sopa du prestatuko. Nik xaldaitia etorri zauzun, zuri da idei lehena. Nik ez dut hori guai egin nahi, ezagiko dizut pena. Gure aitamak ez dira ez hor, hori da onena, biber tomate xeatu eta igorriko dauzut dena. Igan hastian, deja porriak, ebatxidutzak hiuhik, eta geziak erne zuhanik, stakiak zumat haste badik. Oai elkik beitiak, oai piperak batzetik beitiak, eta luretik oai elkik, gordinik janen dutzak alanik, jatentea. Oro gordinik hik janen dutuk, ala jatentea tzaknik. Nik ez dut porroak, orain ez janen, joane anai barkatu. Ez dut bat ere, nik bildu nahi, polako zikin atratu. Errana dauzut,
beharko dizut, tomatia gurean botatu, eta aitamek ikusi gabe. Galdinen